ere dagoeneko ari gara gaurko saioaren amaierara iristen, baina oraindik azkeneko taldekideak ezagutu behar ditugu, eh? Eskadoinuekin datoz, eskalariak taldearen Nere Herri kantuarekin, entxegu egunean guztiakola kamiseta berarekin eta polipolitak etorri ziren, ea gaur nola datozen. Txalo bero bat eurendako! Hartu lekuak! Txalo beroa, ilargiak taldeari, oso ondo neskak, etorri. Zer moduz joan da? Ondo. Ondo, nerbioak kendu dituzu ya. Bai. Etorri. Bai? Bai. Bueno, zuek entzaioetan zeinekin egin zenituzten, a ber, esan. Gurasoekin, irakasleekin, norekin? Gurasoekin, etxeetan edo non? Etxeetan. Beitu, gurasoak orduan badakite bai dantza egiten? Bai. Bai? Eta ere bai ikastolan. Ikastolan ere bai, beitu. Bai. Eta irakasleren bat gonbidatu duzue mona etortzera? Bai, baina ezin da. Bueno, ba, bestela interneten gogoratu, abisatu, ikusteko bideo guztiak, bale? Bale. Osondo, ba, eskerrik asko neskak txalo bero bat aientzat ere bai? Bai, hoxe, ze ondo, zelako maila erakutsi duten gaurko kantariek ere.